Araututa dagoen gizartean bizi gara, baina hori alda gure joera naturala, edo berekoia da gizakia. Nolakoa da gizakiaren natura? Ona gara eta gizartea da gaiztotzen gaituena, edo gizartearen arauak behar ditugu elkarrekin bizi ahal izateko. Kontraktualismoaren arabera, gizakiok ez dugu gizartean bizitzeko joera naturalik. Estatuaren jatorriak gizakion arteko kontratu edo akordio gisa ulertzen du korronte filosofiko honek. Eta zergatik onartzen dugu askatasun individualak mugatzen dituen kontratua. Gizarte antolaketak denontzat onura dakarrelako. Haren bitartez, gobernu organo baten eskuetan jartzen dugu boterea. Denon askatasun, segurtasun eta ongizate individuala zein kolektiboa berma dezan. Grezia klasikoan hasi zen eztabaida naturalisten eta konbentzionalisten artean. Lehenengoek gizakia animalia sozial eta politikoa dela defendatzen zuten. Konbentzionalisten ustez aldiz, politika era kontzientean sortutako jarduera da, banakoen arteko konbentzio bat. Askoz beranduago agertu ziren lehen teoria kontraktualistak, 16. mendean, botere jainkotiarraren aldeko argudioak krisian sartu ziren garai berean. Hainbat faktorek ekarri zuten eztabaida berpiztea. Alde batetik, Nicolas Maquiaveloren pentsamendua jo daiteke ideia hauen aurrekari garaikidetzat. Italiar politikari eta filosofoak estatuaren aldarrikapena egin zuen, gizakiaren gaiztotasunerako joera mugatzeko tresna zela ulertzen baitzuen. Bestalde, gizarte feudalaren desagerpenarekin burgesia sortu zen. Estamentu berri horrek bere interesak bermatzen zituen, gobernu baten beharra aldarrikatu zuen. Gobernu bat, botere militarra eta justizia administrazioa bilduko zituena. Testuinguru horretan sortu zen kontraktualismoa. 1651 urtean plazaratu zuen Thomas Hobbes filosofo ingelesak Leviatan liburua, korronte honen ikuspegi klasikoenaren oinarriak ezarri zituena. Kontraktualismoaren aita deritzona ezkorra zen gizakiarekiko. Haren ustez gizakia otsoa da gizakiarentzat. Ezegonkortasuna, indarkeria eta beldurra dira gure ezaugarri bereizgarriak, eta aldi berean bizitza labur eta jasanezin egiten dutenak. Baina ez gara grinen eta berekoikeriaren menpe bizi diren izaki hutsak. Adimentsuak ere bagara, eta gai gara gure artean ados jartzeko denen mesederakoa den itun komuna partekatuz. Nola? Hobbesentzat monarkia absolutista da erantzuna, hau da, botere guztia subirano bati ematea, hark bakea ezar dezan. Modu horretan giza askatasunari uko egiten zaio babesaren eta segurtasunaren truke. Maquiaveloren ideiak jarraituz, beldurra eta indarkeria izango dira batzuetan ordena mantentzeko modu bakarra. Sistema horretan behin boterea agintariaren esku utzita, herriak erabakiak hartzeko ahalmenari uko egiten dio eta ez du matxinatzeko eskubiderik. Aurrerago etorri ziren pentsalari kontraktualistak ez ziren proposamen horrekin bat etorri. John Locke, filosofo eta medikoak, Hobbesen eredu politiko absolutistari kontra egin zion. Ez zuen uste baliagarria zenik garaiko Europak bizi zuen iraultza testuinguruan. Horren partez, kontraktualismoa askatasuni individualarekin ustartzeko formularen bila, estatu liberalaren ideia proposatu zuen. Gizakiarekiko ikuspegi pesimistari uko egin zion Lockek. Bere ustez, egoera naturalean geurekoiak baina baketsua gara, eta badaude berezkoak ditugun eta urratu ezin diren 3 eskubide. Bizitza eskubidea, askatasunez jokatzeko eskubidea eta lanaren bidez lortutako jabetza pribaturako eskubidea. Eta ez da hor gelditzen, dioenez gizakiak badauka jatorrizko 4. eskubide bat. Aurreko 3 eskubide horietako edozein urratzen duen edonoren kontra joateko eskubidea. Eta hori da hain zuzen ere estatuaren zeregina. Itunaren helburua eskubideak bermatu eta betetzen ez dituena zigortzea litzateke John Locken ustez. Hobbesek ez bezala, boterea mugatuta eta banatuta egon behar dela aldarrikatu zuen Lockek. Lockek proposatutako estatuak ezinbesteko behar bat sortu zuen, botere banaketarena. Baina ez zen izan ideia hori gehien garatu zuen filosofoa, lan hori Montesquiek hartu baitzuen. Harena da boterea 3 organo independentetan banatzeko proposamena, gaur egungo gizarteetan hain ohikoa dena. Legeak egiteko eginkizuna parlamentuari dagokio, eta horren aurrean erantzun beharko du botere betearazlea duen agintariak. Hortaz, herriak boterea ordezkari batzuen esku uzten du, eta bete beharrak ondo kudeatu behar dituzte boteredunek, estatu liberalak matxinatzeko eskubidea defendatzen baitu. Agintariek ere legea bete behar dute. Kontraktualismoaren 3. pentsalari nagusia Jean-Jacques Rousseau da.
18. mendean, ilustrazio betean, garatu zuen aurreko pentsalarien ideietan oinarritutako proposamena. Jobsenarekin konparatuta baikorragoa da Agusok gizakiarekiko zuen ikuspegia. Gizona berez ona da eta naturazko egoeran askatasuna eta berdintasuna dira nagusi. Arazoa jendartea sortzean dator, berekin dakarren jabetza pribatuarekin. Lokerentzat eskubide naturala zena orain arazo bihurtzen da. Jabetza pribatuan oinarritutako gizarteak gaiztotzen du gizakia, injustizien sustraia baita. Hortaz, berekoikeria eta jabetza pilatzeko grina dira gizakien arteko liskarren errudun nagusiak. Zein izan zitekeen orduan soluzioa? Gizarte hitzarmena. Bere lan ezagunenetako bati izena eman ziona. Berdinen arteko hitzarmen hori iruditzen zitzaion gizarte antolatzeko modurik egokiena. Gizartea, banako guztiek osatutako ni kolektibo gisa ulertu zuen Rousseauk. Komunitate horretan, banakoaren askatasuna bermatuko duen ituna sinatzen dugunean, sortzen da gizarte zibila. Ituna banako guztien baturaren emaitza gisa sortutako legeek osatzen dute. Lege horiek jarraitu eta betetzean, herritarrek askatasuna sentituko dute, haiek egindako legeak baitira. Rousseauren hitzetan, askea gara legeak betetzen ditugunean, gurekin batera gizartea osatzen duten, gainerako banakoen askatasuna eta eskubideak bermatzen ditugulako. Hori bai, eskubide eta sistema horiek aldarrikatzean, gizon zuriak soilik hartzen zituen aintzat. Emakumeek haien rol tradizionala betetzera mugatu behar zutela uste zuen. 18. mendean Rousseauren ikuspegia garatu eta zabaldu zuten Olam de Gouges, Mary Wollstonecraft eta gisako filosofoek, eta pertsona beltzen eta emakumeen eskubideak aldarrikatu zituzten. Argi dago gaur egungo politikan oso presente daudela ideia kontraktualistak. Hein handi batean, 20. mendeko filosofo neokontraktualisten lanari esker iritsi dira gurera. Batez ere, kontratu soziala aurrera eramateko erabakitze prozesuan jarri zuten fokua. John Rawls estatu batuarrak proposamenak egin zituen, justizia sistemak banakoen askatasuna eta berdintasun soziala bermaditzan. Izan ere, ohartu zen estatuak ez zuela justizia era ekitatiboan ulertzen. Hark dioenez, ezinbestekoa da benetan justuak diren arau eta neurriak aldarrikatzea, posizio sozial hobea dutenen abantaila alde batera utzita. Era berean, egoera zaurgarrian dauden banakoen aldeko neurriak bultzatu beharko lituzke justiziak, gizartearen funtzionamenduak berak sortzen dituen desoreka sozioekonomikoi aurre egiteko. Jürgen Habermas alemaniarrak bestalde, prozesoi erreparatu zien. Herritarren borondatea bideratzeko ezinbestekoa da banakoen interes partikularrak eta komunitatearen nahi orokorrak uztartzea. Horregatik, demokrazia parte hartzailearen kudeaketarako aragua proposatu zituen Habermasek. Garrantzitsuena, banakoen hitza eta presentzia bermatzea da. Eztabaida politikoek publikoak izan behar dute, eta interesdunen parte hartzea ezinbestekoa da adostasunezko erabakietara iristeko. Gizartea autobus batekin alderatzen badugu, nork erabakitzen du zein bide hartu helmugara iristeko, gidariak ala bidaiariek. Akordiorik izan ezean, nola kudeatu daitezke bizikidetza arazoak. Kontraktualista bakoitzak bere erantzuna eman dio galderari, eta guztien artean proposatutako ideiak gaur egungo egitura politikoa moldatu dute. Eta zuk, baduzu autobuserako gidabaimena.